Donostia erdialdeko kaleak korrikalariz beteko dira igande goizean. 6500 emakumek baino gehiagok parte hartuko dute 31. lilatoian. Urtez urte indartuz doan lasterketa bada. Donostiako bilgune feministak ekin zion lasterketa antolatzeari 1980. urtean, eta 160 parte hartzaile izan ziren orduan. Harrezkeroztik, milaka emakumek egin dute korrika 5 kilometrotako lasterketan, eta batzuetan, kirolean lehen urratzak egiteko erreferentzia bilakatu da. Hartuko duen talderik jendetsuena Zumaiakoa izango da. 141 emakumeek egingo dute korrika Zumaiako emakumeun etxearen izenean. Korrikalarietako bat Ihintza Irizar da. Ez da lehenengo aldixa parte hartzen duten lilatoian, esango nuke laugarren aldixa dola dela. Eta, bueno, ba, gustua harrapaudioz egisa naizela hola, takit, karreretan edo parte hartzen duen horietako bat, baina hau bai saiatzen naizela beti urte oso kalendaixuan apuntatzen eta parte hartzen. Ni lehenengo aldiz atean itzanean lilatoian, sentitu nuan, ez dakit nola esan, berotasuna, sentitu nuan emozioa, sentitzen itzan, ni naiz hola kiroletan esango dugu, bazakit ez, asko ibilitako ditakoa edo oso kompetitiba da noietakoa, ez? Baina hemen parte hartzea bai izan zala, sentitu nintzen momentu bat baten parte hartzaile empoderatu da bezala, edo kalian juten nintzen jendean animoak ziala, berdintzitaten ze emaitza zan, ze asuntua zan zema minututan ikenun edo, ez? Asuntua zan parte hartzea eta lagun artean ningen duen, orduan kuadrilean ebai, ba, ez gala oso deportistak esango du, aukera bat izan zan, venga, ba, anima ungo geha eta bueno, eta ondo pasatzea, bai. Korrika urte osoa normalian ez detiten. Baina ni Itziarren bizi naiz, Itziartarra izan da, hemen Zumaian basauan emakumean txia sortu da, eta antolatu dituen entrenamendu batzuk nahizun danak parte hartzeko aukerakin. Orduan ba, animatu ginean, ba, kuadrilako batzuk eta entrenamendu eta etorri geha, eta beste jende bat ezautu dute bai ba, korrika ibiltzen dana, eta gisa zen, ba, ez dut asko entrenau, baina berdin, zata, azkenean juntatzia eta pixkat ikustiak gaine izela, ez, ba, 5 kilometro egiteko edo 7 edo, bueno, berdin du, ba, korreka egiteko gaine izela, ba, hori izan da, pixkat atea, korreka pixkatin, eta listo. Ba, gure plana da kuadrilean jutia, apuntatu gehan kuadrilakoak jungo geha, lagunak, eta egun osoko plan egin dugu, noztin. Ba, guztantzaku ben korreka egin dageo, ba, euskaldunak ondo egiten duen bezala, paskari batekin ospatu eta egun pasain. Pozaren poz ez dira Zumaiako emakumeon etzeko kideak. Lilatoiko 3 talderik handienetako bat izatea zen beraien helburua, eta talde handienaren saria jasoko dute igandean. Bueno, lehen urtean ikusi genuen Zumaitik emakume asko apuntatu ziala lilatoira, eta bueno, ba, horren arira guk antolatu genuen autobusa, elkarrekin Zumaitikan elkarrekin junal izateko. Eta bueno, ba, ikusi talen gortian hori autobuska bat bete genula, ba, bueno, pentsatu genuen, bueno, aurten pauso bat gehiago emango genula, gaina aurten ireki dugu emakumean etxia, orduan ba, pentsatu genuen, bueno, ba, erronka botako dugu, jendia xixatuko dugu, eta aber ze gogokin edo ze animokin dago jendia. Eta oso gustora, ze hori, guk pentsatze genuen, bueno, lilatoian lehenengo 3 talde handienek sarila dakate, eta bueno, aber lehenengo 3-uretan sartze gehan. Eta bueno, azkenian lehenengo taldia izatea lortu dugu, 141 emakumekin, eta bueno, ba, lehen gortian autobus bat, aurten bi, eta lehen gortian ba, berriru edo juten gehan gehitzen. Egun handi, azkenian oso egun politia, ba, hori, ba, Zumaitikan ere azkenian hainbeste emakume juntatze geha, ba, igual beste laurtian ziar juntatzen ez gehanak edo ezagutura itez deunak elkar, orduan, ba, bueno, juntatzen geha eta korrikain, ondo pasatu, dantza, kantatu, festa, eta bueno, gero esan digute baita ere sarila dakagunez, ba, sari banaketa egongo dala korrikain da gero, eta ba, hori, ba, ondo pasatzeko asmoakin. Bueno, azkenean Zumaian emakumeen etxea ere hortarako aldarrikatze genuen, ba, nahi genulako, ez? Ba, emakumeak elkar ezagutu, saretu, indarrak batu, ez? Ba, oraindikan ere martxoak 8 badazkagu gauzak eskatzeko. Orduan, ba, bueno, emakumean etxean helburuekin bat dator guztiz, lilatoia, eta hori ba, hori ba, elkar ezagutzeko eta bai aldarrikapenekin segitzeko baita ere. Moreak.